Zalde ondanari, eskerrik asko portalera gerturatziaren. Streaming bidez dauzenari agur bat. Hemen elkartu gara, elkartian irudi berrixa aurkezteko, eta aldizkarixan formato berrixa aurkeztuko. Orduan, urte importantiak eta garrantzitsua datoz, hemendik aurrera, eta irudi berri eta formato berri horrekin, nahi izan dugu isla dago datozen aldaketak eta berrikuntzak eta horretan. Ni ez naiz asko luzatuko, mentoz bai eta eki. Eurek esplikako zuen pixkat nundik norako aldaketak eta zergaitz egin dian eta horretan. Orduan besterik gabe, bai derri mogotatita. Arratsaldeon eta eskerrik asko, gaur ekitaldi honekin bat dituzuen guztioi, bai hemen eta bai pantailan beste kaldean sozien dute bai. Gonbidapenia jartzen daren moduan eta ekaitzeko berak esan daren moduan, eta Kitxo Euskal Elkartearen irudi korporatibo berrixa eta Kitxo Estekarixaren formatu berrixa aurkezteko elkartu gara gaur hemen, eta esloganak edo gonbidapeneko lelo horrek esan daren moduan, sozio berrietan irudi berria. 2022 urte hau, urte importantia izango da elkarteantzat, aldaketaz betetako urtea izango da, eta estrategikoa bere zentzurik zabalenean. Pandemiak ez deskuz urte derrezak laga, egoera berrira egokituta egin behar izan dugu lan etxeko modu berrexak sortu dira eta implementatu ditugu, asko ikasi dugu eta hori da gure bidea. Sasoiak aldatzen doiaz, trena bia da bizi izan doia, eta pentsatzen dugu eta Kitxo Euskal Elkartea ezin dela tren horretatik kanpo gelditzu, sasoi berrizetara egokitu behar da. Elkarte moderno eta berritzailea izan nahi dugu, erakargarrixa, profesionala, lehiakorra eta zaitzik ez, erreferente gure alorrean. Eta hori guztia, barrura begira ez ezik, kanpora begira be isladatu nahi izan dugu irudi aldaketakin. Eta irudi berri horri, aipatu ditudan balioak eman nahi izan ditzaguz, elkarteak bere ez dakan nortasuna indartu eta markia sendotu nahi izan dugu. Historia pizkatingo dugu labur-labur, 1992 garren urtean jaio zan eta Kitxo Euskal Elkartea, Ibarko euskaltzale talde baten eskutik, eta abiapuntu hartan, irudixa, batzuek gogoratuko duzuek, beste batzuek igual ezotu beste zuen, horre hemeretzien tarteka agertzen den hamburguesatxo hori izan zen, pixkat gaur egunetik begiratuta, arraro xamar ikusten da, basuetzian, trasagoa beda pixkate diferentia, baina kontutan hori badugu hori egin dela 30 urte sortu zen irudixa izan zala, momentu hau espeziala izan zen, egizue kontu azkenean euskera elkarte bat sortu zen herrixan, berezia bazen importantia, eta irudi hori lehenengo irudixa izan zela eta Kitxo Euskal Elkarteanak badalaka beran bizu eta beran importantzia. 10 urte pasau behar izan ziren, elkarteari irudi berrixa egoteko, eta 2002 garren urtean, logotipo, irudi berrixa hartu zeban elkarteak, kolorea zatu zen, ikusten duzuen magenta eta pixkat hain adierazgarrixa eta hain oso zaunen lan kolorea dutza logotipo hori da, gaur egun arte irautamen logotipo hori izan da. Eta prestatu dugu lako bideotxo bat, eta bideotxo horretan ikusiko dugu elkartean irudixak izan daren bilakaera, eta jarraitzu daren ibilbidea zen izan da, eta bide horren amaieran, ikusita ezagutuko duzue, gaurtik aurrera, elkarteak erabiliko daren irudi korporatibo berriz.
gure ideia eta gure nahia zein zen. Irudi berritua da, modernua, bizixagoa, ezta? Baina beran esentzia ez da galdu, hor hiru puntuek jarraitzen dabe indarra hori sorbitzen, baina aurreko irudisan alderatuta puntuak elkartuta haua dauz, elkarrekin gehiago eta hobeto egitela adierazteko modu bat izan da, azken batean ez dugu astu behar elkarlana, dala, eta kitxo Euskal Elkartearen balio importantietako bat, elkarlana. Eta gero, koloriari dago gizonez, asko ez aldatu, ez da aldentzen asko, baina, magenta kolore hartatik, gorri, koral, eskaten biziago batera joan gara, eta, pentsatzen dugu dinamismo gaitxua gotetzala irudizari, eta gero, bestetik, behain pentsatzen dugu, oso dago peloko dela Euskarri mota desberdinetara, eta beste presentzia bat aurkiko dela. Horra, ezkerrik asko eta zorienak olatz, egitako lan bikaina gaitxik, espero dugu zuen guztokoa izango dela, eta beste barik, ekipik bazo gozatu erbia, eta berak arkoiztuko dezue, eta kitxo estekarisa formatu berrisa. Bueno, aldizkari gabe sasoi berrisa iritsi da, niko historizio bizkako dagoetu labur. 1988 kaleratu genduan lehenengo eta kitxo, sasoi hartako eta kitxoa tabloide formatukoa zan, horako zara baten modokua, txuribeltzian kaleratzen zan. Eta gero, tamainoa txikitu ingenduan, txuribeltzian kaleratzen jarraitxio genduan, baina poliki kolorea sartzen jumina, gaur egun ezagutzen dugun eta kitxo kolore etxua, bihurtu artez. Beti saiatu gara, sasoi berrizetara egokitzen, eduki eta kalidadezko informazioa eskaintzen saiatzia zen, irakurri eri eta hartzaileri produktu eta aldizkari erakargarri bat eskaintzeko. Eta orain, beste pauso bat eman dugu bide horretan. Txikisagoa da, baina nire moduan biztatxarra dakasuenak ez dutu, letroren tamaina ez dugu txikitu eta berdin ikusiko da, eta argazkisak be antzera. Aldizkaria guretako berezia da, ez bakarrik formatu honetan kaleratzen dugun lehena dalako, eta korriakin gainera bat itzen dabelako. Baizik eta bertan Debabarrenako beste edabidekin batera elkarlanean gehigarri berezi bat atera dugu, eta lehenengo gehigarri da, eta horrek berezi zaitzen dugu aldizkari hau. Batetuko zeu, zergaitzik eman dugun pausu hau. Batetikan informazioaren eta teknologia berrizen ardua etengabeko berrikuntzan dauz, eta buketak itxon behar pentsatzen dugu pausuak eman behar ditugula berrikuntza lortzeko eta sasoi honetan ikusten dugu transformazio digitala beharrezkoa dela gure beharrak asetzeko eta horregatik eta kitxo arlo ezberdinetan dabilen edabide izanik eta aztekari gutxa, webunia dakagu eta kitxo.eu, segun edikatzen duguna, sare sozialak ditugu, Twitter, Facebook, Instagram, YouTube bai, eta YouTubeen
gero eta bideo gehiago egiten gabiz, eta, bueno, probetxokot arkidetzia eskatzeko. Eta, bueno, horretara guztira heltzeko, erabakia hartu dugu arlo digital hori indartu asmoz. Eta arlo digitala indartziaz gain, ez duguna nahi da papera indarra galtzia, ez? Azkenean gure ikurra izan da inbeste urtetan da, eta garrantzitsua izaten jarraituko da belako, ez? Eta horregatik eduki eta informazio interesgarria eskaintzeko asmoz, diseinu freskua eta erakargarria egiten saiatu gara, diseinu berritu batek, ez? Ikusiko zuen, irakurtzen zuen, aldatin dugu diseinuan hainbat gauza. Eta zentzu horretan, eskerrak eman behar detzagu mapu oru ezabali, bera ibilidanako diseinuaren lanketa hori egiten. Tamaina honek eskaintzen da bena abantaien artean, batzuk aipatzi harren, erabilgarriagoa da, ez? Boltzuan sartzeko, motxilan edo, batetik ez ere biltzeko asko errazagoa izango da. Beste batetik, buzoian sartzeko errazagoa izango da, eta gure banatzailerik asko erreztuko deta lana, eta zueri traba bitxeak dut buzoian. Eta, arlo ekologikoari begira papel gitxeago erabiliko dugu, orduan, arlo horretan gure alia, ez, zainketa horretan. Eta, amaitzeko labur, ez, hau da nahitzen dugu gure helburua argi eta gaulako, ez, euskarazko informazioa harik eta modurik atsegingarri zenian eta erakargarri zenian eskaintzea. Espero dugu zuen guztokoa izatea, azkenean, hau dana zuen gaitik egiten dugulako. Eskerrik asko. E-mailera helduko jatzue galdetegi bat, irudi korporatiboaren eta diskaritzaren aldaketak baloratzeko eta eskertuko nitzuke erantzukia. Igual, txekun